Kaixo, Ramon Aider naiz. Aktoreok tarteka kanpoan egiten dugu lan. Ni azken boladan Madrilen nabil telesail baten, telesail entzutetsu baten. Guri zain egoteagatik ordaintzen digutela esaten da eta hala da. Nik nire txandaren zain nagoen bitartean idatzi egiten dut. Nire burutazioak. Gure ofizioaz, Euskal Herrian eta kanpoan lan egiteaz, treneko ordu luzez. Aurki berriaren webgunean burutazio hauek irakurri ahal izango dituzue, gustu duenak. Joan etorriko paperak jarri diet izenburua. Ez zait, hobeagorik okurritu. Ea zuen gustukoa diren.